Belfastera, Irlandara etorri gara asteburuan, Sinn Féinen 2026 kongresuan parte hartzera, bertoko Ardesean egotera. Aurtengo kongresuaren izenburua Irlandako etorkizuna eraikitzen izan da, eta bertan aukera izan dugu, orain arte bezala, Irlanda eta Euskal Herriaren arteko harremanak estutzeko, Sinn Féin eta Euskal Herria Bilduren arteko harremanak estutzeko. Aukera izan dugu Michelle O'Neill eta Marilu McDonaldekin egoteko, bi herrietako etorkizunaren inguruan eztabaidatzeko, Irlandar batasuna eta Euskal Herriaren askatasunaren inguruko elkarrizketa izateko. Bertan ere, hitzaldi batean parte hartu dugu, Kubako gobernuko ordezkariarekin batera eta baita ere Hego Afrikar ANC alderdiaren ordezkariarekin batera beste mundu bat posible dela aldarrikatzeko. Belfastetik Dublinera etorri gara eta gaur goizean aukera izan dugu Irlandako Taoiseach ohia den Bertiagenekin elkartzeko. Bertiagen aieteko konferentzian parte hartu zuen eta bera geroztik Euskal Herriko bake prozesua gertutik jarraitu izan du. Eta ondoren, Marilu McDonaldekin berriro ere biltzeko aukera izan dugu Dublinen eta bilera hori profitatu dugu EH Bildu eta Sinn Féinen arteko elkarlana estutzeko.